Goiza bukatu data, iritsi da unea, bazkaltzeko ordua. Goiza bukatu data, iritsi da unea, goazen indar berritzera. Ondo garbitu eskuak, txorrota ondo itxi, eta ondo lehortu. Ondo garbitu eskuak, txorrota ondo itxi, eta goazen bazkaltzera. Eskuak txorrota ondo itxi eta ondo lehortu. Ondo garbitu eskuak txorrota ondo itxi eta goazen bazkaltzera. Oregin! Eskerrik asko eta berdin!